Kaixo, Andoni Larrañaga naiz, Bergarako Lanbroa Kultur Elkarteko kidea eta hitzaldi sorta baten berri ematera nator. Bere izenburua, arkeologia, iraganaren zientzia forensea. Eta lehen hitzaldia, Gipuzkoa, Goi-Paleolitoko pasaleku, Álvaro Arrizabalagak emango duena. Gipuzkoa, milaka urtetan zehar, ez da inoiz bakarrik bizileku hutsa izan. Kontinentearen eta Iberiar penintzularen arteko muga naturalean kokatuta gure lurraldea beti izan da bidegurutze eta lotura puntu. Gaur egungo errepide eta tranbide sarek bide bera jarraitzen dute. Duela milaka urte iztari biltzaileek marraztu zutena. Hain zuzen ere, Goi-Paleolitoko pasabide hori da Lanbroa Kultur Elkarteak Álvaro Arrizabalagarekin antolatuko duen hitzaldiaren ardatza. Arrizabalaga oinatin jaioa da, eta Euskal Herriko Unibertsitateko historia aurrean katedraduna da 1985-etik. 200 artikulu zientifiko baina gehiago argitaratu ditu erdian nazioarteko aldizkarietan, eta 100 indusketa kanpaina inguru zuzendu edo kozuzendu ditu Gipuzkoa, Bizkaia, Araba eta Asturiaseko aztarnategi ugarietan. Bere ibilbide osoa Kantauriar arkuko iztale biltzaile paleolitikoen aztarnaren ondoan eraikia dago, eta Gipuzkoako historia aurrean ezagutzaren eraikuntzan erreferente nagusietakoa da. Hitzaldi honetan, migrazio bideak paleolitoan nola gauzatu ziren azalduko du, arreta berezi eskainiz, azken urteotako arkuikuntzei eta Deba ibaiak zeharkatzen duen gure arroari. Pirineoak, Iberiar penintzula Europako kontinentetik bereizten dituen harresi natural luzearen mendebaldeko muturra Euskal Herrian amaitzen dira. Eta bertan, mendien eta itsasoaren arteko korridore estu bat irekitzen da. Duela 40.000 eta 50.000 urte bitartean, gizatalde txiki eta mugikorrak, iztari biltzaileak, bai Gipuzkoan eta inguruko lurraldeetan, hegoaldetik iparraldera eta alderantziz mugitzen ziren, urtaro aldaketa klimatikoen, eiza piesen migrazio norabideen eta baliabideen arabera. Gipuzkoaren kokaera estrategikoak toki privilegiatu bat eskaintzen ziren. Alde batetik, hegoaldetik iristen zirenak kostako banda epelera, iristiko azken mendatea gainditzeko azkenengo atarietako batetik basatzen ziren. Bestaldetik, iparraldetik etortzen zirenak berriz penintzulara sartzeko biderik naturalena zuten hemen. Ibai-arroek, batez ere Debak, bide horren zati handi bat ordenatzen zuten. Ibaiari jarraituz gora eta behera, mendilipoak deskubritu eta kanpamentu lekuak aurkitzen zituzten. Harri lehen gaia eta janari ugaria zen guneetan. Kantauriar arkuko aztarnategi paleolitikoen konzentraziorik handiena hain zuzen eremu honetan pilatzen da gaur egun. Eta Deba arroko aztarnategiak dira neurri handi batean pasabide funtzio horren froga materiala. Ikus ditzagun. Deba baiaren arroan eta inguruko aranetan Gipuzkoako prehistoriaren mapa ezin aberatsagoa dago idatzita. Harrietan eta lurpeko sedimentuetan. Ekainko koba, UNESCO-ren gizatearen ondare izendatua, duela 14.000 urteko labar artea gordetzen du, Europako bilduma onenetakoa. Praileaitz bat, aztarnategian, 2000 urtetik hasi ziren indusketetan duela 200.000 urteko tresnak eta fauna aztarnak aurkitzen dituzte. Litekeena izanik neandertal ero preneandertalen eginak izatea. Eta aurkikuntza honek Gipuzkoako paleolito behereko ezagutza nabarmen zabaldu du. Ermitxia, Langatxo eta Iruroina itzuloek eta ere azternategi sare trinkoa osatzen dute. Deba arana bera, historia aurrearen arana izenez ezagutzen da gaur egun, 3 kilometro erdiko ibilbide batean, Deba mutriko bitxartean dagoen museo ireki moduan. Leze txiki, arrasaten, 2 hamarkadetako indusketek 55.000 ondasun arkeologiko baina gehiago eman dituzte. Gainera, Euskal Herriko giza aztarnarik zaharrena bertan dago, eta 150.000 urteko sekuentzia kronologikoa du, paleolitiko ertainetik Goi-Paleolitora bitarte. Eta zestoan berriz, Irekaitz aire zabaleko aztarnategiak, Arrizabalagak berak zuzendu duena, Homo heidelbergensizen aztarnak utzi ditu. Neandertalak ere baino lehenagoko espeziarenak. Europako aire zabaleko aztarnategi zaharrenetariko izan da. Aztarnategi hauek guztiek iradokitzen dute Goi-Paleolitoko pasabide hori ezela noizbehinkako ibilbide bat, baizik eta belaunaldi erabiltzen zen eta gure lurraldean aztarna sakona utzi zuen bide estrategikoa.
Aztarnategi hauen azterketak eta azken urteotako aurkikuntzek argi uzten dute Gipuzkoako lurpeko ondarea oraindik agortzear ez dagoela. Ikerketa metodo berrien aplikazioek aukera ematen du jada ezagutzen ditugun lekuetan sakontzeaz gain oraindik aurkitu gabeko aztarnak identifikatzeko ere. De barroko aztarnategiak paleolitiko aurkikuntzak Euskal Herrian nola ulertzen diren aldatzen joan dira denboran. Eta litekeena da biharko kanpainek gaur ezagutzen diren pasarteak argitzea. Gipuzkoaren paper estrategikoak, kontinente eta penintsularen arteko goi paleolitiko pasabide gisa, ez du bakarrik iraganaren kuriositateri erantzuten, gure lurralde nortasunaren sustraiei buruz ere hitz egiten du. Eta gogorazten digu, gaur egungo mugimenduaren logika askoz ere zaharragoa dela. Eta hau da Lanboroa Kultur Elkarteak eskaintzen dizuena Alvarez Argizabalagaren eskutik. Maiatzaren 8an, atzaldeko 7etan, Bergarako Irizar jauregian. Aurrez izena eman da, jarraian afari bat islariarekin. Hau da lehena, beste bi dauzkago prestatuta, aurrera goitze egingo dugu, iragarriko ditugu sakontasunean, baina horrekoak izango dira Amaia Arranz ikerlariarenak, bere itzaliaren izenburu izango da Neolitoaren astapenen bila, iraultza ala bilakaera, eta beste bat izango da Miren Iraetak emango duen itzaldia. Eta bere itzaldiaren izenburu izango da arkeogenetikaren ekarpena, aurrerapenak eta arriskuak. Eta hau guztia, arkeologia iraganaren zientzia forentzean itzaldi sortaren barruan. Eskerrik asko.